Azkenean nik uste diktaduran gertatu zena, epaitua izan dela, eta nik uste argi geratu dela, Argentinarrok ez dugula olako eremuetara bueltatu nahi. Orduan, bueno, erabat, nik uste arrisko handia ekarri ezakela Bizarroelek, baina nik uste jendeak erantzungo diola, kaletan, orduan hori da pozik egoteko arrazoi bat. Ikusiko dugu martxoaren 24an dela el Día de la Memoria, ikusiko dugula hori, jendea kalean, kaleaz jende zetetak, eta nik uste horrek memoria berriro ekarriko digu orduan, borroka izango da, hori argi dago, borroka bat izango dela, baina nik uste dute horretan konfiantza dekot irabaziko dugula, Norindik ere, Mileiren programa zoroaz, utzeko jazu hitz hori erabiltzen, hainbat kontu aipatu nahiko genituzkela, nazioartean ere ez da motz geratu Milei, segurtasun arloan promestu dituenak, edo baita, bere izaera kontserbadorea propio abortoren kontra dagoelako. Baina denborak aurrera egiten du Marcos, eta diasporatik amaitu neko Kaixo, nire izena Maite da, Zizurtik nator, 34 urte ditut, eta azkeneko 12 urteetan Ibai gidaritza bezala egon naiz lan egiten. Aupai! Kantuek bezala, formatik izoten naz, zu ikusten bazaitzut, amen nire ondun, kantuek bezala, formatik izoten naz. Bueno, nire kirolarekin lehenengo harremana, hasi nintzen taekwondo egiten hor Zizurren, 3 urte nituenean, eta bueno, betidanik nire irakaslea izan zen emakume bat, eta gainera bera zen oso indartsua eta gogo askokin, eta bueno, betidanik izan dut emakume referentzia hori kirolaren munduan. Prepara txokolatie da neu guztiko dotogize Katuek bezala Mekaneristea eragozteko atzerako kontaketa azken txanpan sartuta dago. Enpresaren eta langileen arteko derrigorrezko negoziazio epea hilaren 26an amaituko da eta 2 bilera baino ez dira falta. Langileek diotenez orain arteko bileretan Mekanerren jabe Stellantisek ez du ixteaz bestelako aukerarik aipatu eta kaleratze ordainduak egitea eta langileak Espainiako beste lantegi batzuetara aldatzea eskaini du. Bestalde, langile batzordeak eskatu du 3ko mahai bat sortu dadila Jaurlaritzarekin eta Stellantisekin. Mekaner bideragarria dela argi dute, gainera, iaz 600.000 euroren irabaziak izan baitzituen. Autogintza multinazionalak ostegunean erantzun behar dio eskakizunari. Ziburun atxiloturiko gizonak aurrekari polizialak dituela adierazi du Baionako prokuradoreak. Sud-Ouest egunkariak iturri polizial batzuk ere aipatu ditu eta baieztatu du gizona jadanik begitan zutela indarkeria matxistagatik. Igandean Ziburun eraikin batetik erori zen emaztea hil edo biziko egoeran dago. Orain, 30 urte inguru ditu eta zauri larriak ditu bertzeak bertze Gerrialdean. Medikuek koma artifizialean daukate garuneko kalteetatik babesteko. Eusko Jaurlaritzak dekretu bat onartu du gaurko gobernu kontseiluan indarkeria matxistagatik umezurtz geratutako aurrei eta gaztei diruz laguntzeko. Ipremla askotariko eraginetarako errenta adierazle publikoaren 180 jasoko dute urtean. Gaur egungo zenbatekoaren arabera 5.760 euro jasoko dituzte urtean. Halako bi jasoko dituzte desgaitasunen bat edo menpekotasuna duten biktimek. 11.520 euro urtean alegia.
Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazioetara deitu ditu Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen atarian, Euskal Herriko 200 udaletan gutxieneko 1.040 euroko pentsioen alde aurkeztutako mozioi legitimitate berri bat eman eta aldarrikapen hori zabaltzeko. Horiek ala bihar elkarretaratze bat egingo dute Gasteizko plaza berrian, eguerdiko 12etan, eta ostegunean berriz manifestazio bat egingo dute Bilboko plazatik katedral berrira goizeko 11etan. .eus domeinuak 10 urte bete ditu. Eta .eusen posizio horren bidez, azkenean euskal komunitatea ordezkatuta agertzen da interneteko erabakigune nagusia. Hor dau. Arratsaldeon guztioi, alderdi politikoak kanpainaren bukaerako astean sartu dira, azken inkesten emaitzak mahai gainean dituztela. Igandean inkestak argitaratzeko legezko epea amaitzear zegoelarik 2 galdeketa plazaratu zituzten EITB Fokusena eta Botxento taldearena, eta biak ala biak bat zetozen. Aurreikuspenen arabera, EH Bilduk aurre hartuko dio EAJari eta garaia izango da apirilaren 21eko hauteskundeetan aldea txikia bada ere. Adi, gaur goizeko laburpenari. Kanpaina amaitzeko 3 egun eskaz geratzen diren honetan, Zumaian hasi du eguna EH Bilduk. Oiana Etxebarrieta EH Bilduren kanpainako bozeramaileak EH Bilduren zaintza sistema publiko komunitarioa sortzeko konpromisoa azpimarratu du. Zaintzaren krisi sakon batean murgilduta gauden honetan eta mugimendu feministak zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko bidean erakunde publikoak interpelatu dituen momentu honetan, zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsal bezala onartu, familia eremutik atera eta zaintzen duten erakundeak sortzea da herri bezala dugun premiaz handienetariko bat. Eta Euskal Herria Bildun horretarako konpromezua hartzen dugu. Zaintzaz, Eusko Alderdi Jeltzalea mintzatu da, Usurbilen egindu agerraldia, Bakartxo Tejeria, EAJaren Gipuzkoako zerrendaburu eta Legebiltzarreko presidente gaiak. Orain eskuartean erronka berriak dauzkagu, eta erronka berrien artean zaintza daukagu, adinekoen zaintza. Eta prest gaude erronka eusteko, erronka hoiei aurre egiteko, ze denbora eduki dugu ere, aztertzen, ikusten eta ze behar dauden, behar hoiei behar dan bezala erantzuten jarraitzeko. Laudion egindu geldialdia Alderdi Sozialistak. Aroa Gilete Arabako zerrendaburuak esan du, sozialistak herritarren kezkak betetzeko eta erantzuteko bermea direla. Herritarrak kezkatutak daude etxe bizitzarekin, mugikortasun jasangarriarekin, osasunarekin, ingurune hurbilarekin, eta eguneroko eragiten dituen politikekin. Eta horretan, sozialistok betetzen dugun bermea gara. Politika aurrerakoi, feminista, sozial eta eraildatzailearen bermea garelako. Espainiako ezkerrak bere aldetik, Arabako lurralde historikoa UNESCOren biosferaren erreserba izenda dezatela eskatu du Juantxo López de Uralde Elkarrekin Podemoseko hautagaiak. Balio handiko naturgunen konzentrazioa zabala du. Hauek arrean ekosistema anistasun handia, ezegunetatik eta basoetatik mendietaraino, baita ibaiak ere. Natura aberatzorren konserbazioa babesteko eta sustatzeko Arabako lurralde historikoa UNESCOren biosfera erreserba izendatzea proposatzen dugu. Eta Zumar etxebizitza eskubidearen alde agertu da Gasteizen egin duen ekitaldian. Nos tomamos muy en serio el problema de la vivienda
y vamos a hacer de ella realmente un derecho. Kanpainaren ia akabuan, Alderdi Popularrak Ayusoren bisita jaso du Bilbon. Aurrera doa hauteskunde kanpaina eta hainbat herri eta hirietatik pasa dira da politikariak haien diskurtsoak edatuz. Bestalde, diskurtsoaz gain badaude informazioa transmititzen duten bestelako giltzarriak gai hitz egiteko Aneran Sorena dako aholkulari politikoa dugu gurean. Arratsalde on, Aner. Arratsalde on, zer moduz? Hasteko konta iguzu hauteskundeetan zer nolako garrantzia du kanpaina on bat egiteak? Azkenean garrantzitsua da kanpainan zehar mezuak ongi helaraztea, ez da hori da garrantzitsuena dena. Argi dago momentu oso konkretu batean gaudela, bigarren astean sartuak jada, gaurkoan debate garrantzitsu bat ere izango da telebistan, eta orduan argi izan behar duguna da kanpaina batek garrantzia handia daukala. Zergatik? Momentu konkretu batean mezuak bidaltzeko aukera daukazulako eta jendea konbentzitzeko. Gogorarazi behar dugu, hainbat inkesten arabera, 120 edo 130 dela ezbaian daudenen 100, eta orduan jende horrengana iristea eta konbentzitzea izango da alderdi politikoek daukaten helburua momentu honetan. Momentu honetan gainera, Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak izateko astebete baino gutxiago falta dela izan dugu. Urtarrileteko egindako inkesta gehienek jotzen dute garaietzat, baina aurkezten diren azken 10 bostek berriz EH Bilduri ematen diote garaipena. Orduan buruz buruko kanpainan gaudela esan genezake agian, eta bi alderdiei begira helarazten duten mezu edo diskurtsoa zarago, zer da komunikatiboki nabarmenduko zenukena? Bien, nintzateke zentratuko hainbeste nork irabazten duen inkesta batean. Nik uste dut EAJak irabazi duela egun batzuetan, baina EH Bilduko orain ez da. Argi dagoena da, bi alderdiren arteko egundoko konfrontazioa dagoela datuetan ere bai. Ez da, hemen kartelak ikusten ari gara, eta egia da, lema horiek oso garrantzitsuak izaten ari direla. Ez da, hemen aukeratu Euskadi elige bienestar horretan zentratu da EAJ, bi modelo horietan zentratu nahi dutelako kanpaina, eta hala egin dutelako. Ez da, egunero ikusten ari gara zein den EAJaren estrategia hori, ez da, EH Bilduren modelo investigazioan edo probetan jarriko duten modelo hori, eta EAJarena betikoa, emaitza onak eman dituena, eta hori da saldu nahi dutena, ez da. EH Bilduren kasuan hain zuzen ere, EH Bildun zentratzen dira, eta herri honek daukan gerora begirako proiektu horretan, ez da. Horregatik aldaketa da orain urgentzia hori lantzen dute kanpaina honetan, hemen ikusten dugun bezala, Peio Etxandiano hori ez da gerora begira dago, el futuro está en tus manos, mezu horrekin esan nahi dute, azkenean gure esku dagoela, ez da, gogoratuko dugu gainera hori ez, hitz horiek zer suposatzen duten, eta azkenean gure esku dago hori ere modu batean edo bestean jarri dute. Oso presidenzialistak diren kartelak dira guztiak, eta argi dagoena da, zentratzen ari direla, bi kanpaina daudela paraleloki, ez da, bata, hautagaien ezagutza maila hori igotzea, eta ikusi da, azken inkesten arabera, igo egiten dela, nolabait ezagutza maila hori, eta gero beste bat da alderdien presentzia, kaleratzea eta proiektuak mahai gainean jartzea, ezta? Alderdien presentzia ari garela, esan dugu errezari dabiltzala politikariak, ez? Agian zalantzan dauden horiei ere erakarri nahian, ez da. Lehen esan dugu, hitz egiten dutena zarago, irudiak ere zer esan handia badu. Orain komentatu dugu adibidez kartela, baina herri doa zenean ere, erropak, irudiak, jarrerak, horrek ere badu zer esana informazioa transmititzerako orduan, ez da? Zalantzari gabe, arropa oso garrantzitsua da, eta hori ere jakin badakite, eta zentzu horretan aldaketa handiak eman dira, ez da, alderdi guztietan, eta argi dago horri garrantzia handia ematen ari diotela agian. EH Bilduren kasuan uler dezakegu aldaketa hori nabariagoa dela historiari begira jartzen baldin bagara, ez da, EH Bilduk estilo aldaketa bat egin du arropetan, eta argi dago hori ere egiten dela, saltzerako orduan, bozka eskatzerako orduan, ezakit, jendea ohituagoa gaude eta gainera subkonstiente horretan ere ikusten dugu zer nolako garrantzia daukan irudiak. EAJak ere bai aldaketa hori egin du, baina
ikusiko bagenu hemendik atzera bi legealdi egingo bagenitu eta bi hauteskunde kanpaina horietara bigarren horretara joango bagina, ikusten dugu aldaketa nabaria dela, ez da, gorbatak eta trajeak alde batera uzten dira, eta orain blazer moduko batzuk erabiltzen dira, kamisetaren erabilera ere handitu eginda, gero korrikan ere ikusi ditugu leginak jarrita ez da, eta azkenean aldaketa nabari bat dago, ez da, baina argi dago, irudia zaindu egin behar dela, zaintzen ari direla momentu honetan, badakitela kanpaina bat ere hor dagoela, eta argazki txarrik ez dute nahi, eta hautagaiak zaintzeko momentua ere badela argi dago, eta hemen De Andresen irudia ikusten dugu, arraroa da, Alderdi Popularraren kartel bat Euskadin duela, gutxi ez genuke pentsatuko, gorbat alde batera utziko zutenik, ez da? Bai, ala da, bai, eta lehenera aipatu ditugu esaterako kartelaz eta kanpainaz, herriz herriko kanpainaz gain, debateak ere badira erakusleio bat hautagaientzako, ez? Bukatu da inkesta garaia, baina debateak orain dela gutxi hasi berri dira. Erabietako eztabaiden txanda hauetan esaterako sare sozialetan ere inpaktu handia duten debateak dira. Eneko Andueza esaterako PSeko lehendakari gaiaren jarreraz asko hitz egin da, edota esaterako nola atzo, Diario Baskon, Imanol Pradales EAJko ordezkariak indarkeria matxistaz ari zirenean, Alba Gartzia Sumarreko ordezkaria moztu eta izenez deitu ziola. Jarrera hauek, zer esan handia dute sare sozialetan, nola ez presio handia izango dute ordezkariek telebista aurrean hitz egin da, baina, Bai, egia da, ez da presio handia izaten duten momentu konkretu batean, eztabaidaren momentua ez da erresa izaten eta prestaketa handia beharko lukeen gauza bat da, esaten du beharko luke, ez da lan handirik ere egiten ari nik uste du bestela emaitzak beste batzuek izango lirateke, ez da? Nik esan dituzun bi gai horietan egia da, ez da? Kasu horietan, hor prestaketa arazoa baino, izaten da hautagaiak dauzkan naturalizatutako diskurtso batzuk izaten direla, eta gero hori egia da urduritasuna medio esaten duzula burura etortzen zaizun hori, ez da? Eta egia da, hor Alba Garziak adibidez, Imanol Pradalesekin izandako momentu konkretu hori, ez da? Argi dago, Alba Garziak ongi barneratua daukan kultura bat dela, kultura feminista hori dauka barneratua, eta oso azkarren antzuten dio, ze hor momentu horretan ere, zuk ez baldin baduzu gaitasun hori edo hori galdu egiten da, baina momentua aprobetxatzen ere jakin beharra dago, ezta? Eta nik uste dut debatean ez direla oso ongiari momentu honetan, baina badoazela pixkanaka, gaurko debatea izango da oso garrantzitsua, denak egongo dira, hautagai guztiak, ez ditugu oraindik urren hautagai guztiak batera entzun, eta orduan niri hori oso interesgarri iruditzen zait, eta eztabaida bat irabaztea baino nik uste dut garrantzitsuagoa dela ez galtzea. Debate handia izango da gaur EITBen gauean egingo dutena, zer espero duzu debate hontatik? Nik uste dut, espero dudana gutxien ez da, pixka bat, sosotasun hau alde batera uztea, ez da, egia da, modelo ez ari garela, politikaz ari garela, baina gero ez hainbeste, Nik asko entzuten dut, ez da, ze ongi, lasaitasun ez ari dira, mezuak jartzen ari dira, nik uste dut jendea ez dela enteratzen ari ze mezu eta ze proiektu ari diren mahai gainean jartzen, modelo bat edo beste daukatela, baina ez dute oso ongi ulertzen zein den modelo hori, ez da, eta nik uste dut hor, arazo nagusi bat daukagula, nik debatean espero dudana da, gaur benetan konfrontaziora joatea, benetan jakinaraztea zein den bata eta bestearen arteko ezberdintasuna, 7 alderdi daude momentu honetan aurkeztuko direnak eta protagonismo hori izango dutenak, eta ezberdintasun handirik ere ez dago gauza askotan. Hortaz, jakin behar duguna da zein diren ezberdintasunak, baina beste gauza garrantzitsu bat ere jakin egin behar dugu. Nork egingo du ituna norekin? Ze azkenean gero gogoratu behar dugu, hau parlamentua erabakitzeko hauteskunde batzuk direla, ez dela lehendakari aukeratzeko hauteskunde bat, eta hauteskunde horiek pasata parlamentu bat osatuko dela, eta parlamentu horrek erabakiko duela nori izango den lehendakari. Eta zentzu horretan,
orain ez daukagu oso argi nork emango dion bozkan hori. Argi daukagun gauza bakarra da, oraintxe bertan, alderdi sozialistak agian Eusko Alderdi Jeltzaleari emango diola bere bozka. Baina hau ere ez baian jartzen da, hortaz, zalantza asko zentzu horretan. Bai, hala da, inkestak badaude ere, oraindik ikusteke dago zer gertatuko den, bada, amaierara goaz, Aner Ansorena, bestelako ekarpenik ere edo egingo zenuke, aurtengo hauteskunde hauen inguruan, kanpainaren inguruan, edota, orokorrean. Bai, nik jendeari mezutxo bat, ezta? Argi daukan norberak zer bozkatu nahi duen. Egia da kanpaina batean denek esaten dizutela ederrak direla. Dena oso ongi egingo dutela. Eta jendea ez da tuntuna, jendeak argi dauka zer egin behar duen eta zer nahi duen. Eta hortaz, informazioa ongi jaso dezatela, ongi ikus dezatela, eta beraiek euren gogoekin eta euren interesarekin bozka dezatela, ezta? Eta boto util delako hau ere asko erabiltzen da. Niri gustatuko litzaidake esatea, bozka util hori edo dela bakoitza lasai geratzen denean. Hau da, zuk bozkatzen duzunean eta esaten duzu, nire printzipioekin aurrera doa, ezta? Hortaz, nik uste dut hor mezu hori ere bidali behar dugula eta informa daitezela, mezu guzti horiek jaso ditzatela toki ofizialetatik, eta kontuz WhatsAppez jasotzen diren mezu horiekin, ezta? Bai, azken hausnarketa honekin agurtuko zaitugu, eskerrik asko Aner Ansorena gaur gurean biltzearren. Zuei. Hauteskundeekin jarraituz, entzun herrialdez herrialde politikariek kanpainan esan berri dutena. Zutik jarriko dugu. Herritarren arreta deitu nahian Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ekitaldi mordua egiten ari dira kanpainak iraun bitartean legebiltzarrerako hauteskundetan jokoan dauden alderdiak. Gipuzkoan zentratuz eta Euskal Alderdien mitinetan arreta jarriz EH Bilduk arrasaten erakutsi du aldaketarako nahia. Ildo horretan Osakidetza lehengoratzea zaritua besteak beste Nerea Kortajarena Gipuzkoako zerrendaburua. Gertuko Osakidetza hori berreskuratuz, lan baldintza duinak bermatuz. Hori da gure eredua, herritarrek eta profesionalek hainbestetan eskatu diguten eredua da hori, eta horretan saiatuko gara. EAJak aldizaintzari buruzko ekitaldi sektoriala egin du. Bakartxo Telleri Eusko Legebiltzarreko presidente gai eta Gipuzkoako zerrendaburuak hartu du hitza. Hurrengo erronken hartan adinoken zaintza dutela azpimarratu du. Hauteskunde programan zaintzaren inguruan neurri desberdinak dauzkagu. Neurri desberdin hoien artean, administrazioen arteko koordinazioa bultzatu, zaintza egoki bat etxeetan eman dadin, erresidentzien eredu aldaketa bat. Testuinguru horretan EH Bilduk zein EAJak Arabarren, Bizkaitarren eta Gipuzkoarren bozka eskatu dute. Jeltzaleek orain artekoari jarraipena eman nahi diote. Imanol Pradales lehendakari gaiak bi aukera daudela esan du, eta EH Bilduri ere zuzendu da. Eta bi aukera daudeak. Euskadiren gure autogobernuaren eta gure erakundeen aldeko apustu sendoa egin dugunok, edo etengabe gurpiletan makilak sartzen ibili direnak. Bien bitartean subiranistek herritarri esan die aldaketaren sekretua ez dela energia guztia zaharraren aurka borrokatzea, baizik eta berria eraikitzea eta gaurdanik etorkizuna eraikitzen ari direla. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak hitz egin dezan Osakidetzaz, etxe bizitzaren arazoaz edo bizitzaren garestitzeaz. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak gogora ditzan Zaldibarko desastrea edo pandemiaz egin zuten kudeak eta kaskarra. Zarata egiten dute, nahi dutelako jendeak ahantz ditzan amigismoa, klientelismoa, entxufismoa edo 11 de Miguel kasuak, baina bereziki zarata egiten dute beldur ikaragarria diotelako Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen proiektuari. Kanpainaren azken astean daude eta giroa bero dago.
Etorkizuneko erronkei aurre egiteko herritarren konfiantza eskatu du EAJaren Arabako zerrendaburuak Joseba Diezek. 40 urte arazoei aurre egin dien alderdia dela baieztatu du, euskal ongizatea sortuz. Ongizate hori arriskuan dagoela aipatu du ere. Egungo eta etorkizuneko arazoei konponbidea emateko eskarmentu nahikoa duten bakarrak direla zabaldu du. Erronka horiei aurre egiteko noren esku utziko duzu Euskadi, zure herria. 40 urtetan zehar herri hau eraiki, herri hau lideratu, guztiontzako agindu eta arazoei aurre egin diena gizartearen eskutik, alderdi horrengan, edo arazoei aurre egin ez dion beste alderdi batengan. Izaera industrialarei eustearen alde agertu dira Euskal Herria Bilduren hautagaiak. Sektorearen etorkizuna jokoan utzi duen planifikazio politikoaren falta kritikatu du Mikel Otero Arabako hautagaiak. Inbertsio publiko funts berri baten beharra jarri du mahai gainean, 21. mendeko industria eredu berria garatu ahal izateko. Aldaketa klimatikoaren borrokari aurre egiten laguntzen duen industria bat behar dugu, bateragarria izango dena. Deskarbonizazio industrial plan bat abian jarriko du. Zertarako, industriak autokonsumo energetiko industriala sustatu dezan, elektrifikazioan aurrera pausoak eman ditzagun. Indarkeria matxistaren aurkako borroka oinarrizko neurritzat aurkeztu dute PSeren hautagaiek. Berdintasunaren aldeko politika sozialisten erabaki guztiak zeharkatzen dituztela baieztatu dute Gasteizen egindako ekitaldian. Hezkuntzaren garrantzia azpimarratu dute berdintasunean hezteko beharra gogoraraziz, baita gizonen inplikazioaren beharra ere. Indarkeria matxista da gure garaiko dramarik nagusiena. Gaur egun dugun borrokarik garrantzitsuena. Eta hau segurtasun kontua baino gehiago da. Arazo horri zeharka heldu behar zaio. Hezkuntza arlotik, etxebizitza arlotik, erakundeen koordinazioaz. Kanpaina guztietan bezala, adinekoei zuzendutako ekitaldea burutu du PPek Gasteizen. Alderdiaren idazkari nagusia den Kuka Gamarraren bisita baliatuz, diru sarrerak bermatzeko errenta berrikustea aldarrikatu du Javier de Andrés lehendakarigaiak. Horrekin batera, EAJ eta PSek Araba ahaztu dutela baieztatu du ere, lurralderako proiektuak eskatuz. Tenemos que defender Álava. Digo, oye, ya me gustaría a mí que en Álava tuviéramos también esas discusiones y que tuviéramos un Guggenheim y que tuviéramos un Basque Culinary Center. Y lo vamos a defender, porque ¿por qué este territorio no va a tener tantos proyectos como pueden haber en Vizcaya y en Guipúzcoa? Politika ezkertiarrak egiteko asmoarekin, herritarren babesa eskatu du Juan López de Uralde Elkarrekin Podemosen Arabako zerrendaburuak. Benetako neurri ekologistak hartu dituzten bakarrak direla baieztatu du. Gainerako alderdiek aldaketa klimatikoari buruzko eztabaida alde batera utzi dutela kritikatuz. Zentzu berean, frakina bezalako praktikak debekatzea lortu zuten borrokek Podemosen ekimenez burutu zirela gogorarazi du. Vi un cartel que ponía Concejo libre de fracking y me llevó a recordar la lucha contra el fracking de hace algunos años y hoy en día la ley de cambio climático ha prohibido el fracking, que gracias a Unidas Podemos está prohibido, lo hemos conseguido prohibir. Araban etxebizitzarekin dagoen arazoarekin kezkatuta agertu da Jon Hernández Sumar mugimenduaren Arabako zerrendaburua. Alokairuen prezioak mugatzea edota alokairu sozialera bideratuko diren etxebizitza parke publikoa sortzea aldarrikatu du, herritar guztien oinarrizko eskubideak bermatzeko helburuarekin. Gure politikak prezioen regulazioaren eta merkatuaren esku hartzearen aldeko apustu garbia egiten du. Jendeak etxebizitza bat eskuratu ahal izan dezan. Gure politikek saihestu egingo dute jenderik gabeko etxeak eta etxerik gabeko jendea egotea. Hauteskunde kanpainak azken txanpari ekin dio eta atzera kontaketa martxan da. Indar politikoak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan barrena ekitaldiak egiten ari dira botoak eskuratzeko eta haien balioak agerian usteko. Apiriaren 15ean astelena Bizkaian Podemosek getxon egin zuen agerraldia beren 10 urteko ibilbide duina eta ustelkeria edo korrupziorik gabeko gobernantza agerian utziz. Ordutik ona galeratxo batzuk izan ditugu, baina ez errakuntzekaitik. Gauzak argi izan behar dira, ez dugu errakuntza importanterik izan, ez da egon ustelkeria kasu bat ere, txikienik ere, inor ere ez dago gure inguruan eta gure espazio politikoan lotuta ustelkeriarekin. Gobernura bakarri sartzen gara, kapaz garenean nortasun
gaitasuna daukagunean eta aukera ditugunean aldatzeko goiti bera eredu sozioekonomikoa aplikatzen dena. Azkenik apirilaren 14an igandean ere Zumarrek Barakaldon bere agerraldia egin zuen eta azken txanpan jarri zuen fokoa. Oraindik botoak eskuratu daitekezela azpimarratuz eta herriaren interesen alde egingo duen talde politikoa sortu behar dela argituz. Astebete daukagu oraindik, astebete, 7 egun, kanpaina ez da amaitu oraindik, 7 egun, lagun, senide, herritar guztiei azaltzeko zergatik Zumar dela politika progresistan berme eta bide bakarra. Hauteskunde hauetan, Galdakao eta Usansolo batera agertuko dira hauteskundeetako emaitzen zenbaketan, naiz eta Usansolo abenduaren 22an eratu zen udalerri independente gisa. Ikusi. Heldu gara amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo sartu gure sare sozialetan. Arratsalde ona pasa. Hau hilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?